Atxalde hon guztioi, sentitzeu zortzitan zan, 8:20, baina, kamarak eta mikrofonoak eta, bakiu hasiera kolako izateiala, sentitzeu, espero izana, baina, hemen gaude, Oian, atxalde hon. Atxalde hon, Ander. Zemuz geha, urte edo denboraldi hasiera, eharra eman diozu, bai Garfekin, azken txapela guain irabazita, ere Liga de Naciones, Nafarroko txapeldun ere, konta eguzu pixka nola hasidan denboraldia, urte bukaera hau? Bai, denboraldia ongi hasia ez, txapelketen aldetik ongi hasi da, zuko aipatu zuen bezala Nafarroko irazinun binaka pestekiakin, gero Nazio Liga baita, hurrengo hastin Garfeko lauterdiko txapelketa, eta guain Garfeko aurten dute txapelketa berria, masterra, eta jetu gara finalera azpiro zani, jokatu genula asteburun zein finala. Eta maitzen atletik ongi, eta gero, iraia horri egon nintzen pixko teskuinakin gezti, eta aldetatik egon nintzen sufritzen, ze ez nun gelditzeko aukera izan, selekzioko entrenamendukin, zirela hitzu gorrak. Ze, klaro, joeten garen guzti, joeten gara dena matera. Orduan, entrenamenduiek gogorrak, partiduk, egon nintzen bilabete eskuri bueltazin eman. Nazio Ligara ongi etu gintzen, finalak autu duen pixko dut gituta, orain masterreko final arte badu deskanso, probestuko dut eskua ongi jartzeko eta entrenatzeko. Nola izan da selekzio hori? Noiz hasi zinazten entrenatzen? Nola dia frogak? Konta eguzu pixkat nola da selekzio batean sartu eta Liga de Naciones bat adibidez, edo mundial baterako prestakuntza, nola dijoa? Bai, daki noiz dituzigun Mikel Lanak, selekzionadorik, rangun maiatza aldera edo, errateko gurekin kontatzen zula, guk nahi izan ezkero, gurekin kontatzen zula aurre selekziorako, eta, aurten errespetatu diguneko hori kontu izan dugudako partiduk, badaki txapelketa honiz daudela, edo gure kasun Garfekin partia honitz, orduan kontu izan zuen, eta ideiatez gara hasi entrenatzen. Hori entrenamendu atletikan. Fisikoan atletikan bai hasi ginela lehenagotik entrenatzen, udan nintziguten ja froga fisiko bat, horre selekzion ginen guztiri, eta emaitzen arabera hartzen ziguten entrenamendu bat edo bertze bat. Ikusi zuten pixko eta abiadura, indarra eta resistentzia. Eta horretako emaitzen arabera hartzen ziguten entrenamendu mota edo bertze bat. Eta gero iraian hasi ginen entrenatzen astero, doi astero, eta gero selekzio bukera arte, gongera astero entrenatzen behin, eta izan ditugu 3 froga fisiko. Etzen gina, nahiko gogorrak ziren, eta nahiko supeki dugu bastante, baina, pena merezi izan dugu, joan ginerako Nazio Ligara. Fisiko aldetik zenbat egun dira, edo zenbat froga izatea? Frogak inditugu 3. Bat izan zen udan, bertze bat iraia aldera uste dut, eta bertze bat azkeneko lista bino aste bat lehenago edo 2 aste lehenago. Jartzen zizkiguten aste osorako bakoitzak galtzun nien nahizun modun, antolatzen galtzun nahizun modun. Egiten altzen duen igual egun batin 2 entrenamendu, adibidez indar pixkot eta abiadura, goizin indarra eta arratsaldean abiadura edo alderantziz. Edo bertzeraz, egunero ikepatzen duen gauza bat, batzen duen 6 egunetarako entrenamendu. Erraten ziguten, behintzat egun bat, libre izateko, egoteko lasai, dozin gabe. Inorren, klaro, komplikatua da, ze partidukin eta txapelketekin, astin egun bat utzia libre, komplikatu da, entrenamendu fisiko gehi partido, orduan normalin denbora gutxi bagenun deskansatzeko edo, egun ematin egin dituen bi entrenamendu, egun bat libratzeko.
Bueno, gero iristeztea Bilbora, talde polita bai Espainia aldetik, bai zu, bai Aron, Unax ez, eta Josu, bikote bezala, ez funtzionaten, en plan hor pareja. Eta, azkenen urrezko domina lortu zenuten, eta konta eguzu pixka nola izan zen aste hori, bai Bilbon, bai lantalde bezala, bai danak ezagunak, lagunak, onduan, orduan konta eguzu pixka nola izan zen aste hori, nola ikusi ezu Liga de Nazioneseko maila hori, eskatzen dala ez pixkat txapelketa hauek internazionala diala oso ondo, baina gero batzutan maila hori adibidez orain Euskadi eta Espainiakin ikusia eskuz batik bat, finala egon dela, ez? Orduan, Mexiko aldetik adibidez azken urtetan Stitch izan da, Frantzia aldetik orain dela asko ez dela inorrateatzen, orduan, konta eguzu pixkat nola bizi dezun hori, eta astea nola bizi izan zenun, da zure iritzia gehien bat txapelketa honi buruz. Bai, txapelketa zentzen igandin, jetu ginen hotelera larun bati, eta egon gara hitz gustora. Guzik, bai binakaku, bai banakaku, bai palazkukin, egon gara hitz gustora indugu pinain, ez indugu pina, bar. Eta adibidez arbizukin jagondoan naiz digo udantzear, garfekin, nino iguakin ez nu izan aukera, egoteko hainbertze denbora, eta gira garran, indugula relazio hona, eta apestegiakin jaman una relazioa, egon duen zelgoz berekin sobran jokatzen. Eta gero txapelketa, guain Euskadiekin egia da, hautatu izateko igual, errazagoa dela ez, lehia gutxigo badagoelakoz, bino, bertzaletik irabazteko txapelketa zailagoa da, lehia honditzen delako zaunitz. Ze, guain arte zaiena zen hautatu izatea. Jotea Espainiakin, eta gero, printzipioz, binakan behintzat, irabazteko zen txapelketa. Guain ja hautatu izateko zaila da, bino, irabazteko haunitzen zailagoa da. Eta, hori, egon gara aste bat Bilbon, gustora, jote ginen ikustera partiduk. Nik genulikan, gero hotelera, atzagoa aitzongi, antolakuntzan atletikan 0 keja, aitzongi degon dela errango nuke. Eta hori, aste polita izan da, txapelketa polita, eta gero, hori, lehia igo dela gila da, eta adibidez, aurten jokatu da punpekin, eta nire ustez, erabaki horrek kaltetzen dula txapelketa. Ze eskuntz, nabaitzen da honitz, berezia dago maila tarta hundi bat. Espainia eta Euskadi aurten, bertze federazioekin. Eta nire ustez, sartzen baden punpa pilota, oraindikan lehia errazagoa dela, edo bertze federazio kontza dela, honitz zailagoa lehiatzea gure aurkaz. Nik erabakiko banu, sartu gehitun Zulaikak, nire dutela punpekin jolazte, ni sartu nituzke aurreko mundialen pilotak. Zirela Zulaikak, printzipioz, Euskadi eta Espainiak irabazi barra dute, bino, bintzat bertze herrialde baute lehiatzeko aukera gehiago. Bai, materialari buruz justu galdera egin behar nizun, diferentziazio azken mundialetan, adibidez pelota aldaketa honekin, ze pixkat, azaldu guzu pixkat, zein dan diferentzia, adibidez, ze Zulaika hitz egitezu, pelota hori, adibidez, pixkat bote handia daka, ez da hainbeste eskun sartzen, azaldu guzu pixkat zergatia, ez? Zergatik beste nazioek, pelota, lehen jokatzen ze pelota horrekin, zergatik eukiko luketen, zuen aurka pixkat lehiatzeko edo partidu aiteko, ez, behintzat. Biarritzen, biliginen Zuleikekin, eta nahiztez izan nahitz, ez zuten bote handia, bino pumpen pilote, bino bote pixko gehiago zeukaten.
biltzeko politak ziren, inori, pues, batzuten bote pixko gehiago, tardun, pues, bertze herrialde pilota hauekin jokatzeko pues, aukera gehiago daukate. Bilbon jokatutako pilotekin aldiz, azpitik ibiltzen ziren, nahiko bizik ziren, eta pues, guk ez dugu arazorik pues, pilota horiekin jokatzeko, ze ohituta gaude. Bino, Mexiko ondo Frantzian ez zute ohitura hori, berezia gutxi biltzen dire pilota gogorrekin Mexikon behintzat, eta claro, pilota hauekin pues, saunitzez zailago egiten zaie. Partiotan nik usten zen. Jaten zutela pilota, mexikarrek batzukin solasten, erraten zidaten hori zugera ituta ibiltzera egin pilota biziekin. Tardun, zuleikekin aukera gehiago daukate kolokatzeko be, gehiagotan jotzeko pilota eta moldatzeko be. Ni ustez, akats bat izan da, nik eran duten, ni negut punpekin jokatu, gehiago gusten zaizkit, bueno, biarritzeko zulegak adibidez, ez ziren nahi fotonak, eta bueno, pues, pilota partio politakiko izan dira baita ere. Bueno, komante guzu pixkat, zu azkene, barruko aktore bezala, nola bizi izan ezun, o nola izea bizitzen, pixkat, revuelo guzti hau, sortu dara Euskadi selekzio ateratzeana, asko hitz egiten da Euskal Herriko selekzio bat egiteko, ordu, pixkat zure ikuspuntua, konta eguzu pixkat zein dan, eta bueno, zu ze iritzia gazun, gertatzen nahi den guzti hontaz. Hombre, honek, ematen bombo pixko pilotari ez, nahiz izan igual zerbait erdi negatiboa, azterko hitz egiten pilotari buruz, baizik eta bertze gehi batzui buruz. Niri aranta berdin zait. Nik uste dut Euskadikin ez, Euskadi ez da berez hori federazioaren izena ez. Maila igotzen dela, eta hori azkenin positiboa dela, pilotarentzat eta txapelketentzat. Bitxia da ez, herrialde baten barrenin, herrialde batek jokatzea bere Euskadin kontra ez, adibidez Espainia Euskadi ez, da Euskadi Espainiaren barrenin. Bitxia da, niri egiarranta berdintzait. Sortzen baden, Euskadi segitzen badu, ongi iruditzen zait, ez dut inongo arazoik. Erran dutena, errazago izango da, jotera bertze txapelketetara. Irabaztea ez, jotia bai nintzat. Orduan, ongi iruditzen zait, egotia bertze federazio bat. Ni piloterio ez dela, ez dute, inorek ez eskatzen nire iritzia nire ezer. Irabakitzen dutenen artean, orduan, berdin du nik eta bertze pilotari pensatzen duguna. Eta espero dutena da gauza guztiak bukatzea ongi, eta honek ez kaltetzea pilota. Ez egotea gero rollo txarrik, federazioen artintza, azkenin gaizkiatera bardinak izan bardire pilotarik, eta hori izango zen pena handia. Eta adibidez, Mexikarrek edo Txilekoek edo Boliviakoek zer diote honi buruz adibidez behaiekin hitz egiten, nola pixkat esate dute, hau nola liteke edo esate dute, aurrera eta... Egiarranta ez nien komentu, eta pena bada, zegoen nintzen ongi jakitea bertzatzen iritzia daudena pixko euskanpun, ez daudela hain gu bezain barreinen, direla gu bezain protagonistak. Ez nien komentu, ongi egon zen. Ez ziguten ezer aipatu. Ez zuten errantzela raro, ez zuten ezer aipatu. Suposatzen dut entetu izango direla, egongo den eztabaiden gatik, hori guztian, dute ezer aipatu. Itzan ere. Tema hau alde batea utzita, guazen pixkat zure rekorri duan pixkat zentratzia, konta eguzue bai pixkat zure evoluzioa pixkat pilotari bezala ez, azkenen, orain dela urte batzuk, beti zu defentsan maestro bat izan zira, eta bai zure jokuan erasoa bai asko ikasi duzu, orduan pixkat konta eguzu, nola izan den lan hori, pixkanaka nola sartu zean, azkenen erasokorrago izaten,
pixkat nola izan den evoluzio hori, bai zu pertsonalki, bai inguruko jendea, eta nola ikustezean oaintxe bertan. Bueno, niri beti erasotzea gustatu zait. Oso da, ez izan dutela beti, pues hori, egoera zoriengatik, pues, hau niztanto agatu zait defenditzea, eta nik uste dut, pues, dominatuta jokatuko genula, pues, guen dela urte batzuk, eta horregatik badutela gaur egun, pues, baduten defensa ona, pues, beti tokatu zaidelako, pues, hori, beti pues, kontran jokatzea, edo defendatzea pixka bat gero atakatzeko, eta egia da, pues, azken urteetan hartu dutela erasotzeko, pues, baliabide gehiago, egiten dutela min gehiago, pues, ikasi izango ditut jokaldi gehiago, hobetu baita ere, eta, bueno, gaur egun baita defensan egia da, pues, badutela defensa itzuna nire ustez, bino aldutelikan eraso hor jokatzen dut. Ez dut inongo beldurrik, arazorik erasotzeko, egingo dut hobe edo karrago, hori seguro, bino, bueno, aldutelikan beti erasora pasatzen naiz. Defensan segitzen dut aitzongi, nire ustez, defensa hona badut. Eta ez dut gainera erazurik defendatzeko partidua bali maien, pues, defendatzeko, bino aldutelikan, pues, hori erasotzera pasatzen naiz. Baiz, azkenen, izaten dana, adibidez, 17-18 urteko gazte bat, normalean kostatzen zaiona defentsa izatea, ez? Eta zu adibidez, ja defenditzen bazenekin, eta pixkanaka, erasotzen gehiago, izan da pixkat, kontrakua, ez? Azkenen bat, erasotzen, o gauzak, adibidez, gantxoa earki atetzen zaion bati, pixkat defenditzea kostatzen zaio, eta zurea pixkat izan da, evoluzio, beste aldeko evoluzio hori, ez? Bai, nik banun defenditzeko oinarria inun gazetan, eta gero jo naiz, pues, erasotzeko jokaldik, pues, gantxoa eta horrelako, pues, jo naiz hobetzen pixkanaka. Pues, kaetetan eta juveniletan normalin iraurkari bazuten golpe gehiago, gaur egun baita ere, baina, bueno, pues, tokatzen zidan defendatzea. Orduan, pues, hori, behin gitarra gutxi gora bera parekatzen delikan, pues, nik, claro, banun oinarri hori zu komentatzen duzuna, bertzeek igual ez zuten bihar, pues, indarrakina bazutelako nahikoa, pues, irabazteko partida honitz. Eta orduan, pues, indarrak berdintzerakun, pues, definitzen duna, badunak defentsako oinarri ona, pues, badu ja, pues, partida honitz irabazteko, pues, punta honitz, ez? Eta ni badun hori, oinarri hori, eta hortik aurrera, pues, hasi naiz erasotzen ikasten pixkanaka, entrenamendutan do asteburutan, pues, etiakin, pues, tekniko egiten, eta segitze dut ikasten, eta egia da, pues, defentsak hau niztan, pues, partida honitz irabazteko balio izan diela, mino defenditzen partio gutxi irabazten dire normal. Gero bai, azkenen Kanabal Altabek bikotea, izen handia izan du azken urteetan afizionatu mailan, ez? Da pixka konta iguzu, azkenen lagun mina beti anik esango dugu, ez? Da, nola izan zen, bere azkenen, merezita, bai, ez? Profesionaleko saltori, oaspe enpresako saltori, ze garfekin zegon. Nola izan zen, bai zuretzat pertsonalki, bai lagun bezala, eta bai, zure kidea, azkenen ez zenula atzean aukiko, ez? Azkenen zure jokatzen zenutenian, ikuste zen begirik gabe bazenekiten nuntzeon bat eta nuntzeon bestia, ez? Bai, pues justo gaur, amenduk 8 urte iken ditu, debutatu duzunetik. Bai, egon gara lehenago eta komentatu diot, ez zela horitzen. Pues horitzen naiz, deitu ziela, komentatzeko hori, uste dut errandonea deitu ziela, nahi zutela debutatzea aspekin, eta deitu ziren pixko, pues, etzun espero, berak, beradinekin jatzun espero. Maian atletik sobran, bino berak etzun espero giarranta. Eta orduan komentatu ziren, pues, etzeki launki zein lanakin, eta pues, eguinen zurasten pixkot, eta gero hartu zulikan erabakia, pues, errantzun baiet, ziongo zela, pues, hori errango zela baiet asperi. Eta hori ditzen naiz, azaruko 24,
hogeita lau batin jokatu zula bere azkeneko partidua Garfekin, Lesakako feritan, eta jokatzen zuen Eneko Labakakin. Eta orduan, nire ikitzen ilusio honiz jokatzea azkeneko partidu bat, despeditzeko berekin. Eta eskatu inola Labakari beretzen zion importatuko ibiltzeni egun hortan berekin. Eta bai Labakak eta bai Davidek Garfeko jefik utzi zaten jokatzen, lortu zuten egoera. Eta horretzen naiz, zantzela gogorra, ni poztu nintzen hau niz beregatik, gehiena bezala, mio izan zen aldi berin gogorra zuk artean zunagatik ez, azken da nire lagun nobena, eta izan nintzelikan konstiente, nintzela gehiago bilbar nire lagun nobenakin, alde hortatik izan zen pixko tristia niretzat. Claro, poztu nintzen hau nitz, triste, nahizelko zurekin demoraldi batez ibile bar, poztu nintzen hau nitz beregatik, eta parti hortan, azkeneko tantun, joan nintzelikan sakatzera, izan zen pixko gorra. Izan zeko azkeneko sakia berekin atzik. Jortik aurrera ja izan moten aldabe gabe eta atetzean pena bai. Pasatzen izatia aldabe berekin, ez? Bai. Ondika ikentza hidraro. Dexente bai, ez? Eta, geho, Joseba gora igozan, baina, oberenakin, behintzat, klubakin, una xapeztegia etorri izan atzetik, eta, emaitzak bai hortxe gaude. Espainiako txapelketan beti hor borrokan, Copa del Rey bai hortxe gotezate, oain Nafarroko txapeldun, hortxe jarraitze dute, jarraitze zue. Bai, ez nahiz dejatzen, unetxekin gustora ibiltzen naiz, emaitza honak lortu ditugu, gustora jokatzen dugu batera, aldiro gainera elkar ulertzen gara be, eta, joan zelikan Joseba, txartu zen unaz oberenako lehen atzelari bezala, eta aitzon gehiara aiken bere lana. Bai, esan, agian joku bezala nahiko berdintxuak dira, bai unaz eta bai Joseba? Bai, nahiko seguruk dire, Joseba da seguroa, baute golpe luzatzen dute ongi pilota, kubritzen dute bastante, alertotik ezin ez jatu, gero, animatzen dute eta konfiantza ematen diate. Joseba igual zen pilota egin zuen hobe, mozterak orduan, eta jokaldik iterako orduan zen artista guak, ezin ez jatu ez baten gatik ez batzen gatik. Bikote honak dire, eta orduan ez dut inongo kejari batekin, egia da. Hain urtarrian, ebai klub bezala, oberena bezala, Espainiako txapelketa ator, honorren zaudete, suposatzeet, helburu bezala bai eukiko ez zula, ez txapelketa hau. Bai, hemen dugu tira hori gazten da, urtarrian, eta bertzen modu badu jen gauza. Espero dugu alikta partidu egin irabaztia, lehenengo maila mantentzeko, eta gauzak ongi joaten badiren, pentsatu finalera sailkatzen. Lehenengo izango da maila mantentzea, eta hortik horrera, etortzen dena, ongi etorria. Gero kontu izan barra da Errege Kopa, banakakoa eta binakakoa bakoitza badoala bere kabuz, eta behintzat, binakako partidu, saiatu beharko gara irabazten aldiren guzti, Errege Kopara sailkatzeko gutxienez. Bai, ezakien jendearen entzako, hau lehen bai izatezan egitezan individual da bikoteka, ez? Txapelketa separatu egitezian, baina hain Espainiako txapelketarako bai banakakoa eta bai binakakoa juntatu dira eta zerkatzen dira bilenengoak, ez? Hola. Bai, hori da, lehenago zen bakoitza bere kabuz, banakakoa eta binakakoa separau, eta hori dela urte batzu jarri zuten Espainiako txapelketan batea egiten zela, bai banakakoa, bai binakakoa. Orduan, finalera sailkatzeko, banakako eta binakako du gehien zeukaten bi klubak, finalera sailkatzen ziren. Eta Errege Koparako bakoitza badua bere kabuz. Banakakoa adibidez sailka daiteke, binakakoa ez, punto gutxi lortu ditulako.
Orduan, kasu honetan, Espainiako txapelketa irabaztea zailagoa da, biharra delako talde hon bat, konpentsatua, bai bi zatietan. Ze gustatzen zaizu gehiago, aurreko sistema edo oraingoa? Oraingoa da polita, eta txapelketa irabazteko zailago, pero nik egun igual aurrekoa nahi bai, hori seguro. Ze gauzak ongi egiten mazen jun, azkenin zenun inorren bilarra. Zuk irabazten mazen jun partiduk nahikoa zen. Igual, banakaguk ezazun irabazten, pues, zune goztun irabaztea zelako zure taldekoa, minio ezazun irabazten, netzen ezer gertatzen zure maitzentzako. Gaur egun bai, komplikatzen du pixko, bi moduko politak dire. Adibidez, guendela 2 urte Bartzelonan, Espainiako txapelketako finalin, pasazten kontrakoa. Banakaguk irabazizun, eskozek, eta gu galdu genuen, eta orduan, eskozen gatik irabazi genuen txapelketa. Orduan, batzutan alde, bertzitan kontra. Azken urteetan, aurten, 2008an, finalea jatu zina zen, ez? Amian Olozan aurka galdu zenuten, nola izan zen? Bai, Espainiako txapelketa, bai jokatu genuen Barberito kontra, eta galdu genuen, bai banaka, bai binaka. Gainera partio txarra, ez genuen azterari, gainetik pasatze gute. Bitu hain nola dauden biak, ez? Bai Amiano eta bai Loza, bai kota aspekin da ondo abiltza, biak. Ongi hasi dire, hilabete bat izango dute, eta Amiano sartu zen lauterdiko finalera, eta guain binakakun ari dire itzongi. Nik apostu biharko banu bikote horiengatik, bai Amiano Eskiroz do Dario Loza. Uste dutera pareja direla bi bikote indartxo. Txapela irabazten aldi dikuzenak. Bai, ja esan serie B mailan, esan bikote guztik hortxe haude, ez? Nahiko parekatxu, eta sailkapenian bai ikusten da. Bai, ikusten dut adibidez, Amieno eta Eskirozen bikotea, Amieno badun indarrakin, eta Eskirozen den segurukin, eta bigarren mailan badu atzelari bena. Eta orduan, Amieno badun indarra gehi Eskiroz dela atzelari bena, azkenin bikote favorita ikusten dut, nik. Eta Loza da atzelari segurua. Eta Dario aurrin, azkenin da bertze zerbait dauka, bertze mai bat. Orduan, baita ere pareja hori ikusten dut. Igual txapela ez dut irabazten, nago ziur semifinaletara jetuko direla printzipioz. Denon gillote maden, klaro. Porra utzina ez du hemen? Ea ze... Hombre, nik eran honun Amiano Eskiroz. Berein aldeiko. Abenduak 8, 3. jornada jokatuta, Oian Kanabalek Amiano eta Eskirozen alde. Igual ez dire zelkatzen playoffera. Igual ero eliminatu. Tapatu ya. Igual irazezu, Bai. Gero, Espainiako anakin jarraituz, nola ikustezu txapelketa honen bisibilidadea, juten zeatenen frontoitara jende desente goten da, nola ikusten dezu gauza? Jendin atletik nabaitzen da talaren arabera. Igual frontoi batzutan ez da inor joten, eta bertze batzutan bai elkartzen dela jendia. Adibidez, lehen gurtin joan ginen goizuetara, eta frontoia zagon beteta. Eta bertze frontoi batzutan, jende gutxi egoten da. Guendela urte batzuk, nire ustez ongiten zutela zen astero partido bat YouTubeen edo Facebooketik bota zuzenean. Eta ez dakit jendaun nintzek ikusten zuen edo ez, bino bintzat aukerari ematia nire ustez garrantzitsua dela ez. Txapelketa bateri emateko pixkot, bisibilidade pixkot. Hori egitez utzi da, eta naizta klubek egin, delegatuk edo gurasoren batek bota zuzenean, ez da berdina. Ze azkenin klubek, hartzen dute tripode bat, mugikor bat, eta botatzen dute. Eta ongi dagoela,
ikusteko, mino federazioak, lehenago Espainiako federazioak, pues, jartzen zituen kamaraz berdinak, eta ikusteko, pues, nahiko ongi zagoen. Komentaristakin, gero elkarrizketekin, bertze maila batzen, nire ustez. Eta hori utzi zen egitez, eta nire ustez dela akats bat baita ere. Bueno, arrazoi ematen honen da, eta listo. Bai, izatezen igande goizetan Labriten, ez? Labriten, bai. Batzutan botatzen zituzten palako bi partidu, 10etan hasita, eta gero eskuzko bertze bi partidu. Eta nire ustez hori aitzon gizagoan. Itxetikan ikusteko, zinbat zinen frontoria joan, zela zertu handi bat. Bino, utzi zuten egiten, eta ustez zela hori akats bat. Gero, Espainiako txapelketan, diru sarrera horietatik, edo premiotan zehose ematen da, klubari zehose ematen dio, pelotari, o kluba pelotariari zehose, edo ez da zer ematen, edo nola juten da gauza. Bai, ni badakit klub batzuk diputazioaren aldetik jasotze dutela diru laguntza, eta diru laguntza horrekin badutela kluba mantentzeko urte guztian zehar. Badago klubaren bat, badazpa ez dutara barra izena, osikaso, dituzela pilotari guzti pitxajik, eta nahizta igual gelitu bizko titxusia, ez dutelako jokatzen bertako jokalarekin, bertako delegatuk errandia, bere gentzako dela hitz garrantzitsua honorren kluba bat izatea. Orduan, jasotzen dutelako beka garrantzitsu bat, eta beka horrekin, diru laguntza horrekin, aldutez pilotarin soldata ordaindu, gehi urtein zeharko gastu guzik ordaindu. Bai aurrentzako materiala, kilometrajia, klubo horiek normalin egoten dire nahiko urruti Nafarro Rioxa edo Kritika. Bere gintzako bai dela garrantzitsua honorreko maila mantentzea eta bautelako diru laguntza polita. Gero pilotarik kobratzen duten doez, nik uste dut baietz, talde guztitan, ez nago zior, ez dut erran behar badazpada, mino berena adibidez, berenako jokalerik ez dugu kobratzen ez dara. Bintzat nik, igual nire atzelarik edire gelditzen baitaren. Berenak ez du ordaintzen jokaleri adibidez. Eta kilometrajea, edo hori? Bai, etxetik kanpo jokatzen dugu likan, kilometrajea gehi bazkaria ordaintzen dute. Bazkaria edo afaria. Porque azkenen gaztelara asko jun behartzate, Rioxa, gertu gendakazuena, izan ez duena goizu eta, ez, praktikamente. Bai, azkenin sartzen dire ordu eta kilometra honitz partidu jokatzeko. Burgos, Soria, Rioxan badaude bi edo hiru talde, azkenin sartzen dire kilometro, eta eskertzen da, hori bintzat kilometrajia eta bazkaria ordaintzia. Eta ja bukatzen juteko, konta eguzu pixkat Garferekin zaude, uste urte bete ja ez, sartu zinala firmatu zenula lehen kontratua, berritu duzu kontratu hori ez, oen dela gutxi Garfek eman zuen albistea, eta konta eguzu pixkat ze momentutan etorri izan Garfekin jokatzean hori, eta bai zuri pertsonalki, nun zauden laguntzen dizun, motivazio hori dakazun, apiskat, konta eguzu ze momentutan iritsi izan, eta nola jundan urte hau Garfekin. Bai, horreinaz, urte bat sinatu nutrikan dire lehen kontratua, eta hori dela gutxi sinatu nuen bigarren urterako kontratua, eta kontratua sinatu miolen, jaban itun partia batzu jokatu, 5 edo 6, ino atziaten inoiz ere komentatua, hori sinatzeko kontratua edo beraien plantien egoteko. Eta deitu zelikan, egiarrenta bandun gogoak beraiekin jokatzeko, eta itzela ilusioa deitu zelikan Davidek. Ze Joseba gondu da, espera pasamiolen egondu da 4 urtez Garfen, eta zola zentzean beti ongi Garferi buruz. Eta giarranta enpresa ez dutela inongo kejarik, niko kontenagola, kontenagola.
gauzak ongi egiten dituztela uste dutela, urtintziar baude partidu, guain adibidez, hasiko gara kopa jokatzen, gero dago lauterdiko aurten mugitu dituztela fetxaz, eta gero lehen txapelketa, gero udan egin dituzte txapelketa laburragoak, gero bode gastroniko txapelketa, osea, urtintziar baude txapelketa honitz, bezitako partiduk aparte da zirri txapelketa honitz, orduan, bueno, partidu honitz jokatzen ditugu pilotarik, maila handia badago plantillan, eta motivazio atletikan, pues, jokatzea pilotari aitzunan kontra, Garmendia, Arbizu, Koiran, Labaka, gauz, hiekta gehiago, klaro, motibatzen dizu pilotari bezala, egon barazara lehiakor, irabazia izateko pilotari hauei, eta orduan, niretzago izan zen aukera polita, eskertzen dut, eta entrenatzeko atope laguntzen du giarranta. Da bertze motivazio bat, bertze plus bat. Badituzu urtintzarko txapelketak, afizantuko txapelketak, bino garfekin jokatzi, badu da plus extra bat. Egon barazela ongi fisikoki, teknikoki, presetu barazela ongi, eta zaindu. Eta bueno, momentuz baut urte bat, aitz hona nire ustez, emaitza hona lortu jut, partio gehienetan maila hona eman dutela uste du, eta badut intentzia iguala, segitzea maila hona ematen, txapelketak irabazen alba dire, sobe, nio behintzat hori lehiakorra izaten, eta partio gehienetan behintzat maila hona ematen, hori da nire intentzia. Bai, konta eguzu pixkat, nolan garfeko konturiz, jende askok, neri batzutan galdetzen dit, ez du ulertzen, orokorrian, ez? Esaten du, baina nola liteke, pelotari batzuk afizionatu mailan jokatzutenek, gero garfekin daudela, konta eguzu pixkat, nola dan asuntu hori, ez du adibidez oberenakin zaude, txapelketa pribatu batzuk afizionatu mailan jokatzen dituzu, garfekin ere zaude, pixkat, konta eguzu nola dan gauza hori, zen nolako kontratua dan garfekin adibidez, garfek uzen dizu jokatzen, edo zu klub batean zaude, zuk hartzen dituzu desisioak, pixkat konta eguzu, ze azkenen jende asko dago, pixkat honekin ez dakina, zer gertatzen den hemen. Bai, garfeko kasun, sinetzen zulikan kontratua, bete barra dituzu zenbait gauz. Horietako bada, garfek uzten dizu txapelketa jokatzen zure klubarekin, ez du inongo arazorik, Espainiako txapelketa jokatzen la, Errege Kopa, Grabni, ez du inongo trabarik hartzen, bino, eskatzen duna da, klubarekin bali baduzun partio bat, eta garferekin bazu partio egun beri, garfek badu lehentasuna. Orduan, errate izkizu zenbait gauz, eta zuk sinatzen duzu edo ez zuk onartzen duzu edo ez. Adibidez, uztaian eta iraian, partio honi zaudenez garfekin, ezin dituzu jokatu klubakin partio. Nire ustez zerbait normala da, zer azkenin garfek ordaintzen du zuregatik, badago alkate bat deitzen duna, kontratatzen duna hori 4 pilotari edo 8 pilotari, eta orduan horrek egunin egon baden jokatzen txapelketaren bati, igual laietzen da nekatuta edo eskutatik gaizki, eta azkenin garfeko produktua edo garfeko partiori txarra ateratzen da, eta horren urtin ez dute deitzen. Badaude zenbait gauz respetatu barra direnak, nire itzezkit iruditzen gogorrak edo gaizki daudenik, guretzen ditut, lehentasunak izatea enpresak, garfek, eta bitartien klubarekin jokatzen baduzu, perfecto, du inongo arazori hartzen, ino bai, lehentasuna edo abuzu eta iraian, bakarrikan garfeko partidu jokatzen direla. Horrelako, bertze gauzaren bat egon lehen da, nahizela horitzen, bino. Hale hortatik, piloterik badugu askatasuna, jokatzen badugun txapelketarian batin, garfekuk erraten dugu, berari komentatzeko, kontu izateko datak eta horrela, saiatzeko, Espainiako txapelketako partidukin edo Grauni edo dozin txapelketarekin ez kointziditzea,
eta alertatik portatzen da itzongi, piloterekin, nire ustez. Bino, beti lehentasuna, argita garbi, garfe bat dauka. Gero Garfek azken urte hontan esango dugu, ez? Lehen Garfe ezan, dedikatzezan asko bai jaialdiak egitea herri, baino lehiaketa hori ez egon hainbeste, ez? Justu urte hontan, egon dela ja 2 urteetatik eona, lehiaketa desente sartute, ez? Hori nik uste bai eskertzeko dela, ze azkenean ez da berdina jaialdi bat jun, ezakit Burgoseko herri batea, edo jun herri hortara txapelketa bat jokatzia, ez? Bai, nik sartu nintzelikan, nekin batzuela txapelketa pare bat, bino orain, ostras, urte guzintzera dago txapelketa. Asteroz gara ibiliko, bino hiru astetik behin, beti badugu txapelketako partidu bat. Eta haietzen bazare finalerdietara edo finalera, azkenin jatxun bazu, hori, astero partidu bat. Udan badaude txapelketa laburraguk, semifinal eta finala ez, bezetako txapelketak, mino urtintzia, orain kopa, gero lauterdi, gero lehenk, masterra eta opena urte bukaeran, ireietik aurrera. Taroneko binakakoa baita ere. Orduan lehiaketa honitz badaude, eta gainera maila honitz badago piloterien artin, orduan, igual batzutan nahiago duzu jokatu partio bat, lasaiagoa bestetako partio bat, nio azkerin tokatzen da txapelketako partio bat, eta ongi dagoela piloterintza, igual batzutan eskertzen duzu partio bat lasaiago jokatzea. Zu udaran asko jokatzen dutenetakoa zea, edo uzten dezue bai tartea udaran? Aurten izan da, nire ustez ez, aurten izan da partio gehien jokatu duten uda askorengatik. Banun beldurra, eskutatik nola bukatuko nun, bukatuko nun azkatua pilotataz, bukatu konten, gigo ibiltzeko gukin egiarranta. Ekainen eta uztaian partido gutxi, bino uztaia, abuztua eta iraian partido nintz jokatu juztela rango nun, eta kenute iraia bukaeran eskuinakin bukatu nula pixko tortxe, errango nun hori jokatu dutela honitz, gustora, eskutatik ongi, eta pilota gozekin. Jokatu nula gigo, eta egunero eta intzela motibatuta. Orduan manun beldur hori, alertatik ongi. Pilota goze hori ikusi da iraietik aurrea txapeldun ateazea praktikamente jokatu ez duen guztiakin. Bai, azkenin, motivazio horrek ematen dut plus bat. Nafarroko txapelketa nekin manula atzelari hobena edo bigarren hobena Nafarrun. Orduan, probestu nahi nun irabazteko txapela. Lauterdiko finalin, azkenin zen partido bat, finala, ja selkatuta, eta nekin eman nula dena partido horretan irabazteko beste txapela bat, eta Nazioen Liga, ez du inongo motivazio hori behar. Ara joatik, horrek jamate izun beharra den motivazio guzia. Horretarako gonei zilabeteik lanin, entrenatzen, fisiko egiten, bazkaria zeintzen pisua kontrolatzeko, eta txapelketa horrek jamate izu motivazio guzia. Eta horrein azkeneko txapelketan, masterran, semifinala eta finala denez, azkenin 2 partioetan lortzen da txapel berri bat, eta horrek baita motibatzen da honitz. Esan dezun dieta hori gogorra izan da? Nik banekin normalin eskatzen diate 84 kilo dukitzia. Aurreko mundialeko eta Biarritzeko mundialeko eta aurreko bertze mundial bateko trinketaria nintzelikan normalin pisatzen du 88 kilo. Mino beti eskatu diate 84. Orduan, maiatza aldera ja banekin kontatzen zutela nirekin aurre selekzio horretarako, orduan banekin ja eskatu bat zidatela 84 kilo inguru horietara maietzako. Orduan hasi gintzen denborakin pixkanaka pix hori jiste. Ez dutin aldaketa hondirik egiarrenta. Normalin eten dut garbi, behar bada jandu pixko garbiko.
jaten baitu zen porkeri horiek edo patata horiek pues, kendu eta listo. Ez dut ingo esportzurik ez dara. Gero, gehien bat, zuk binaka jokatzezu hain garfekin lauterdikoa, baina adibidez, mano a mano, orain dela asko ez zura jokatzen, zergatik da, edo ze iritzea zu, adibidez, ni Espainiako txapelketan bai jokatu ez du noiz, baina ez da zure, ez zaitugu asko ikusten hor, mano a mano jokatzen. Ez, banaka nahiz ibiltzen, orain dela orto nintzen naizela ibiltzen. Eta sakitze horrela. Ez du ninoga arazorik izango, urrengo astino berenak eskatzen badia manak ibiltzeko, pues manak ibileko naiz, eta saietuko naiz partida irabazen. Bilonego dut ez jokatu badazpada eskungatik. Ez dut uste izatea pues banakako parte horretan agintzen duen pilotaria, suposatzen dut egon barko nintzela bosetik boleaz eta gantxoz denbora luzez, eta orduan pues nego dut ekiditu hori, esku zeintzeko, eta egunen bat inokatu behar bali mauten, posi inongo arazurik gabe. Milionego binaka do lauterdin ibili. Naizta binakan sartu lauti do bosetin ozbinka laguntzeko atzelaria, inon banaka gogorra izango da. Bueno, eta ja guztiz amaitzeko, pixkat ja komentatu dugu, baina, urrengo asteak eta non altzaitugu ikusi, ja data batzuk ja finkoa daude zu jokatzezuna, edo hendik konta eguzu pixkat ze izango dian, zure urrengo asteak, zure urrengo hilabeteak. Bai, orain abendua badut lasai, eskertzen dutena entrenatzeko eta ongi jartzeko, eta gero abenduak 27an Garfeko masterreko finala da Truzion. Jokatzen dugula azpirozektanik Etxebarria Arbizu edo Labaka Garmendiaren kontra. Orduan partidu hori izango da urtia bukatzeko azkeneko partidua. Gero urtarrian, otsaian eta martxun jaba ditu Garfeko partidu batzu jarrita. Hasiko da kopako txapelketa eta lauterdikoa gero. Eta gero klubarekin, oberenakin, Espainiako txapelketa ez uste dut urtarriak 11an hasten dela. Hortik aurrera, astero jokatzen baduten txapelketa, astero izango dut partidu bat. Behin Espainiako txapelketa bukatzen dela, sailkatzen magaren finalera, finala jokatuko da. Eta bertzelaz gero, erregekopa, sailkatu ez gero. Eta gero grauni hasiko da. Eta jokatzen duten ongi, bertzelaz ezer, eta gero Garfeko lehen txapelketa hasten da okerrezko nago datoietatik, apiri aldera. Orduan, orain abendu probestu ongi hartzeko eta urtia tope hasteko. Horrentzen dezue zein da Oian Karnabalen ibilbidea, urrengo gazteta jatetan. Oian, plazerra, hemen eukitzia. Lehenengo gonbidatua gure proiektu berri hontan, bihar programa batekin hasiko gea, ea nola juten dan, eta hoxe, gira esan, eharki jarraitu, eskubi hori ondo jartzea, ondo baldin badagoia, hobetzia baindik gehiago, eta segi hola pelotan, ze gira esan, zu ondo baldin bazaude, gu kanpotik ikusita, kriston disfrutea zure lehiakortasunari ikustia, eta esatizut, plazerra, hemen izan. Hemen egotiaz, zurekin. Eskerrik asko, Ander, nirekin kontatzagatik, minuta guengatik, eta suerte honiz proiektu berri honetan, interesgarria izaten aldela, eta, hemendik bazu jarraitzaile berri bat. Eskertzea. Hoxe, Oian, mila esker hemen egon zeaten guzti horien zuten, geho, hoxe, elkarrizketa hau, YouTubera igoko dugu, subtituloekin, erderako jende hori ikusi dezan, elkarrizketa hau. Así que, hoxe, Oian, plazerra eta dana eharki jutia. Perfecto, Ander, eskerrik asko, honengatik eta ekin duzun lanengatik pilotarintzat. Esker mila eta egon gogea kontaktun. Hori da, Ander, venga. Gero arte. Jo. Eskerrik asko guztiei, gero arte.